osasunetxeari eskakizuna, hemengo itxaron zerrenda luze horiek nolabait ezabatzeko edo behin betiko kentzeko. Eta bada, duela 2 ikasturte edo 2 urte hasi ginen gauza bat, eskakizun berdinarekin, eta bada medikuarengana joateko dugun zailtasuna. Egunero hemen ilara luzeak sortzen dira, goizeko 6:30 aurrekoan egon ginen astelehenean, eta lehenengoa zen 6:30 zegoena. Eta orduan, hori nolabait horri buelta emateko bada gure eskakizun nagusia. Gaur egingo duguna izango da, erronka da osasunetxeari buelta osoa ematea, pixka bat jakinaraztea edo zabaltzea hemen dagoen errealitate latza duguna, ez? Errotxapea bilakatu da oso auzo handia eta baliabideak nonbait edo kudeaketa edo dena delakoak ez du baimentzen hemen benetan kalitatezko osasun arreta. Iaz ekintza polita egin genuen eta lortu genuen bai Arartekoarekin eta baita arreta goiztiarraren gerentziarekin bilera, eta haien disponibilitate onak, horrek eman zigun ere indarra esateko, bagoaz gutxienez norabide berdinean, ez? Orduan, hainbat neurri martxan jarri ziren, baino gaur egun berriz ikusten dugu ilarak, ez? Guk esaten dugun ilara, lotxasko ilara hauek, horrela bere baitan jarraitzen dute. Egia da, jarri direla gurekin berriz kontaktuan, eta datorren astean bilera bat izango dugula haiekin. Eta badaude faktore asko, guri ere eskapatzen zaizkigunak, baina dena delakoa aurre egin beharko diotena, ez? Inork ez dauka errua, baina konponbidea behar da, bai.